pentzuleok! Belarriak prest? Hasiko da bidaia. Hau da, hau podcasta. Ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. Kaixo entzuleok, ongi etorri hau podcastaren saio berri batera. Eskerrik asko gurekin beste egun batez egoteagatik. Gaur oso gai berezi bati buruz eztabaidatzeko elkartu gara. LGTBIQ+ fobia. Hori da, jartzen handirik ez duen gaia dela dirudi, baina jartzen handiagoa izan beharko lukeena. Podcast honen bidez, entzulei espazio seguru bat eskaintzen badiegu, hausnartzeko, ikasteko eta elkarri entzuteko espazioa izango litzateke. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Penarekin jarraituz, geure buruak aurkeztuko ditugu. Ni Liber Ginena naiz, eta gaurko saioan solaskide eta gidari lanetan arituko naiz. Kaixo Libe, ni Carla San Jose naiz, eta gaiaren buruzko informazioa eta gogoetak partekatuko ditut. Egunon, Carla, badakizun bezala ez gara bakarrak izango gaurko podcastean. Bi emakume berezi gonbidatu baititugu. Alde batetik Aroek Isoin dago gurekin. Ongi etorri. Kaixo, oso pozik nago hemen egotea izateagatik. Gai sozialetan aditua naiz, eta LGTBIQ+ kolektiboaren inguruko datuak, testu ingurua eta azalpenak emateaz arduratuko naiz. Ederki Aroa, baina badugu beste gonbidatu bat ere. Iranzu Gartia dago gurekin. Gaurkoan ikuspegi sozial eta pertsonale eskainiko diguna. Gizartean ematen diren jarrerak eta egoerak aztertuz. Zer moduz Iranzu? Egunon guztioi, gogo handiz nator gai interesgarri honi buruz hitz egitera. Bueno, orain bai, has gaitezen sakonki, askotan entzuten dugu, beste behin ere gai bera. Jende askok dio nekagarria dela, edo jada dena lortuta dagoela. Eta nik benetan galdetu nahi dizuet. Zergatik eragiten du halako erreakzio negatiboa edo asperdura gai honek batzuengan? Nik uste dut bi arrazoi nagusi daudela. Batetik, jende askok pentsatzen duelako berdintasuna legala lortuta, berdintasun erreala ere lortu dela. Eta bestetik, deserosoa delako norbere privilegioi begiratzea. Ahoz nago zurekin, Carla. Baina neki hori aipatzea bera privilegio baten ikurra da. Zuk esan dezakegu nekatuta zaudela, zure bizitza jokoan ez dagoelako. Niretzat ez da aukera bat gaiari buruz hitz egin ala ez erabakitzea. Nire egunerokoa da. Hori da gakoa, teorian dena ondo dagoela irudi, baina praktikan fobia hori sofistikatu egin da. Lehen eraso fisikoak ziren ohikoenak. Orain, ordea, bazterketa sutiagoak ikusten ditugu. Zer uste duzu Iranzu? Zuk egunerokoan nabaritzen duzu hori? Bai noski, adibidez, langiroan lankide batek esan dezake ni ez naiz homofoboa, baina ez dut ulertzen zergatik atera behar duten armairutik. Esaldi horrek erakusten du tolerantzia hori baldintzatua dela. Onartzen zaitut, baina ikusten ez bazaitut hobeto. Horrekin, LGTBI kanpaina jarri dute martxan, non kanpainaren helburua LGTBI+ pertsonen ikusgarritasun handitzea, diskriminazioaren aurkako jarrera indartzea, eta gizartearen berdintasuna eta errespetua sustatzea duena. Hori entzutean zer egiten dugu guk? Isilik geratzen gara, edo zerbait esaten dugu? Galdera hau zuentzat da, Carla eta Aroa. Isiltasuna konplizitatea alda? Zaila da, Libe, batzuetan isiltasuna beldurragatik izaten da. Ez duzulako festa ondatu nahi lagun artean txiste bat kontatzen dutenean. Baina sakonean, isilik geratzean erasotzaileari arrazoia ematen ari gara. Guztiz ados, Carla, isiltasunak indarkeria normalizatzen du. Arlo sozialetik ikusita mikroerasoak deitzen diegu horiei. Ez dira kolpeak, baina pertsona bati bere lekua hori ez dela gogorazten dion iruzkinak dira. Zer egin dezakezu? Nik uste dut galdera bat egitea dela bakarrik onena. Zergatik iruditzen zaizu deserosoa? Elkarrizketa irekitzea eraso egin gabe baina mugagarri bat jarriz. Baina horretarako hezkuntza behar da, ezta? Aroa, eskoletan aniztasuna modu naturalean lantzen alda? Ala urtean behin bakarrik aipatzen den unitate didaktiko bat izaten jarraitzen du? Tamalez, bigarrena izaten da askotan, aniztasuna zeharkako gai izan beharko luke, matematikan, literaturan edo historian LGTBIQ+ erreferenteak agertu beharko ligateke. Ez bitxikeria gisa, gizartearen parte gisa baizik. Eta familia etxean hasten da dena, Iranzu. Zuk uste duzu familiak babeslekuak direla gaur egun? Batzuetan bai, baina beldurra handia dago oraindik ere. Guraso askok esaten dute nik onartzen dut, baina ez dut nahi nire semeak sufritzea. Beldur honek askotan semea edo alaba ez nabarmentzera bultzatzen du, eta horrek errepresioa sortzen du. Horrek, noiz bukatzen da armairua liburuko hausnarketara naramat. Aroa, zer esan nahi du galdera horrek zuretzat? Armairua ez dela behin bakarrik irekitzen den atea baizik eta eguneroko ariketa bat. Lanera zoazenean medikuaren gana, auzo berri batera eta bar, beti zaude erabakitzen ea norzaren esan behar duzun ala ez. Nekagarria da benetan. Nire lagun baten kasua goratzen dut. Unibertsitatean aske bizi zen, baina herrira itzultzen zenean pertsona neutrala bihurtzen zen berriro. Bi mundu desberdin bizitzea oso gogorra da, osasun mentalarentzat.
Hemen instituzioek zerbait egin beharko lukete, ezta? Iruñeko udalak LGTBI kanpaina jarri du martxan. Albistea non irakurri duzue? Carla, zuk uste duzu kanpaina hauek benetan balio dutela? Marko bat emate dute, bai, baina instituzioen lana ezin da kartel bat jarrita amaitu. Politika publikoak behar dira, memoria historikoa landu eta bar. Hori da, adibidez berrian egunkarian aurkeztu diren albisteak erakusten dute gure herritan ere borroka handia egon dela. Gure aitona amonek nola bizi izan zuten hau, jakiteak laguntzen digu ulertzen eskubideak ez direla zerutik erori. Irantzu, sare sozialek nola eragiten dute guzti honetan? Gazteentzat erreferenteak aurkitzea errazagoa da orain, ezta? Bai, zalantzari gabe, komunitate bat aurki dezakete klik bakar batekin. Baina kontuz, sareak ere gorroto mezuz beteta daude. Anonimotasunak fobia elikatzen du askotan. Horregatik da garrantzitsua harrotasunaren eguna bezalako datak ospatzea. Eta Libe, zuk zer sentitzen duzu festa horren atzean? Batzuetan festak aldarrikapenari itzalpe egiten dion beldur naiz, baina aroak lehen esan bezala, ospatzea bera erresistentzia ekintza bat da. Zer diozue? Guztiz ados, Estone baleko matxina poliziak jipoitutako pertsonek hasi zuten. Festa hori urteetako eskuntzatzeari emandako erantzuna da, duintasuna ospatzea ekintza politikoa da. Eta defendatzea ere bai. Defendatzea ez da beti pankarta batekin kalera ateratzea. Batzutan lagun bati babesa ematea da, edo familiako bazkari batean iruzkin desegoki bat ez onartzea. Arrazoi guztia Irantzu. Amaitzeko galdera sakon bat egingo dizuet hiruroi. Zer sentitzen duzue oraindik LGTBIQ+ fobia existitzen dela jakitean? Haserrea, baina baita lanean jarraitzeko gogoa ere. Ez dut nahi urrengo belaunaldiek guk bizi izan ditugun beldurrak izatea. Nik ardura sentitzen dut. Aditua naizen aldetik datua ematea nire lana da, baina pertsona gisa gizarte konpromisoa da nire motorra. Duintasuna ez da negoziatzen. Nik triste jarraitzen dut, baina itxaropenez. Belaunaldi berriek askok irekiagoak dira eta horrek indarra ematen dit. Niretzat konpromisoa da hitz jakoa. Gai hau pertsonen bizitzari buruzkoa da eta berdintasuna guztion ardura da. Entzuleok, hausnartu mesedez. Zer egin dezakezue gaurtik aurrera zuen inguruan errespetua sustatzeko? Isiltasuna apurtzea izan daiteke lehen pausua. Eskerrik asko gure gonbidatuei eta eskerrik asko entzuleei. Plazer bat izan da, Carla. Plazerra nirea da. Eskerrik asko Aroa eta Irantzu, lan guzti honengatik. Zuei gonbidatzeagatik. Hori da, mila esker. Beno, eta hausi izan da hau podcasta. Hurrengo saiora arte. Agur! Agur! Mila esker gurekin egoteagatik. Jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz. Baina, hurrengora arte.